Egun ondizuela pilota zaleok Aretxabaletako iturri gorri pilota lekutik, gaurkoan ados pilotaren binakako txapelketa biei dagozkien partida bana ikusteko aukera izango dugu hemen Aretxabaletan, lehendabizikoan promozio mailako ligaska fasearen azken neurketa ikusiko dugu, bertan Natale Aranburu eta Amaia Arrastia ariko dira gorriz Furdinez, Aizan Ibarrola eta Naia Bertiz izango dituzte aurkari. Eta honen ondoren maila nagusiko Barrokal Agirrer, Aldaregia, Ruiz de Larramendi partida ikusteko aukera izango dugu promozio mailan, dena dago erabakita. Eta hemendik hilabete pasatxora Antzuolan jokatuko den finalerako dibikote hauek sailkatu ziren lehengo astean Lazkaon jokatutako partidan Natalek eta Amaiak lortu zutelako garaipena, beraz gaurko honetan partida honek ez du deus erabakiko, bigarrenak ordea gauza zenbait erabakita utz ditzake, baina bigarreneko kontuak gero errepasatuko ditugu. Martxan da lehendabiziko partida hau eta gu kontaketan sartu aurretik azkar errepasatuko ditugu lau pilotarien xehetasunak. Natale Aranburu Lazkaotarra da eta 15 urte ditu, 16 urteko Amaia Arrastia Nafarrarekin, Arellanoarrarekin ari da bikotea osatzen, eta aurkari berriz 15 urteko Aizan Ibarrola Iruindarra eta adin bereko 15 urteko Naia Bertiz Sunbildarra dituzte partida hau, eta urrengoa kontrolatuko duen epaile jauna Juan Mari Errastidak Gipuzkoako pilota federazioak deituta bertara etorri dena. Gaurkoan Irizi Emaile, Oiana Orbegozo lan berrietara gaurkoan. Egunon Oiana, honetan ere ongi moldatuko zara, ezta? Egunon, saiatuko gea. Lehendabiziko partida honetan ez erreztago jokoan, eta batzuetan egutegiaren eta txapelketaren beraren apetak zer diren, eta bikote bi hauek izango ditugu Antzuolan elkarren aurka final nagusi horretan, final handi horretan, eta jada elkarri tamaina hartzen hasteko egokia gaurko norgehiago Oiana. Bai, hori da. Azkenen finaleako gaur partidu hau ez du ezer jokun, baina nik ustet norbean konfiantzako eta urrungo finaleako bakoitzek bere burua ez emoz ikusten da bar ondo etorriko zaiela gaurko partidu. Hala, eta guztiz ez dut uste gaurko partida Antzuolakorako aurrekari gisa hartu ahal izango dugunik, finaletako presioak eta urduritasunak beste zerbait erantzten diolako edozein finali. Bai, hori da, bai, finala, beste frontoi bat, beste egun bat, baina, bueno, azkenen norbean konfiantzako eta aurkari berdinak izan nik uste ondo etorriko zaiela. Baina pilotariak horretara ere ohitu beharra dauka, eta gazteak direnez finalean ohitzen hasteko ez zaie bat ere gaizki etorriko Antzuolako plaza. Hoi da, bai, azkenin gazte dira, baina, bueno, hor dabiltze lehian gelditu gabe eta nik uste ondo etorriko zaiela. Lehendabiziko tantoa Aizan Ibarrolak erabaki du txapa bat jota, eta honetan ere Iruindarra izan da pilota galdu duena. Ez baititu ongi neurtu pilota lekuan dauden distantziak, eta pilota kanpora bidali baitu. Gauzak horrela, bi eta huts aurretik markagailuan Natale Aranburu eta Amaia Arrastia, eta badator apurka berriz ere Lazkaotarra sake ateratzera, erdiko sakea, bostet erditik Naia Bertizek jaso, Ibarrolak ezin sartu. Zera, etorri behar izan du hor Aizanek berak, bostet erditik, Arrastia. Ibarrola, txokoan moztu, Natalek ezkerrez eraman. Ibarrolak atzera, eta atzeraka etorri behar korrika. Aurre aldetik, Amaiak, pilota eramatera, Ormabikoa. Asko zabaleratu dena, Natalek bildu zabaletik, eta berriz ere pilota jaisten hasi da Ibarrola, eta txapazpira joan zaio zuzenean, 3 eta huts ez dio hasi hona eman Nafarrak partidari. Bai, ez, nik uste nahi dula, tantu bere gain hartuta hor moitu azte idanak, baina gorretik oso ondo didea, Natal eta bai Amaia sendo eta behar lan atxuko niten. Eta alako partidak normalean gozatzeko izaten dira tanto kopururik eta irabazi beharrik ez dagoenean, alakoetan joko lasaiagoa eta alaiagoa ikusi hoi da, ea gaur behintzat lasaitu egiten den
Ibarrola eta bere joko oldarkor hori erakusten has daitekeen, berriz ere sartu da oraingoan eta ezkerra irea lurrera joan zaio, txapazpira joan zaio zuzenean urduri dabil eta aurrena lasaitzen izango ditu lanak partidan behar bezala sardadine. Bai, nik uste presak antxin da bilela hor, zeuzein nahien da, bueno, bestik berriz ikustetu be lekun oso ondo daudela eta, bueno, nik uste horrek eraine daukela. Oso denbora tarte laburrean, 4 minutu eta erdi pasatxoan aurreratu dira 4 eta huts. Aitaren batean gorriek ez zer egin gabe. Amaia eta Nazale, Aizan Ibarrolak eman dituen laguntzatxoak eta erraztasuna direla eta markagailuan eta lautanto egin eta gero deitu ditu botilleroak Nafarbiak aulkira partida geratu eta lehendabizi Aizan pixka bat tranquildu da din, ongi etorriko zaio. Bai, azkenin, bueno, ondo hartu du ez, denbora hoi, behuru ez du ondo ikusten da, bueno, baina berremen tantontan ez zemuz hastean. Azkarrasten ari da, azkarrasi da sartzen eta gauza asko izango ditu akaso buruan eta tantoa bukatu beharraren presaz pilotaria ez da bileroso eta gaur hori nabaritzen ari zaio Amaia eta Natale aurrean duen Amaiak eta Natale gaurrean duten bikotearen aurrelariari Aizan Ibarrolari hain zuzen ere, ea lasaitzen den eta ea bere jokoa erakusten has daiteken, pilota bizia dau eta azte zafraldia Ibarrolak 5:30 inguruan pilota jarrita Amaia arrastiak ez dineraman eta oso keinu adierazgarria egin du Aizanek berak pilota atzera bideratu tantoa lortu eta jada bere buruaren kanako konfiantza irabazten hasteko ongi etorriko zitzaiolako, tantoa begin izana. Bai, pelota zegona jo du eta Amaiak gaina etorri zaio eta ezin izan du eman. Guain saki hartzonen, sakatzaile ona da eta zemuz hasten. Bat eta lau markagailuan, hauxe izan da Ibarrolak atera duen lehendabiziko sakea, pilota bizia da eta honekin berarekin jarraitzea erabaki dute. Pilotak eta bakar bat jo behar izan eta gero tantoa zuzenean lortu dute Ibarrolak eta Bertizek sake hau erantzunik gabe geratu da eta sakatzaia dela aipatu berri duzu oiana eta horra, lehendabiziko adibidea sakea gehizo jarri eta erantzunik izan ez duena. Berriz ere beste sake gaizto bat, ezkerparetara itxatxita, ezkerrez eraman Arrastiak, beste zafraldi bat atzera, lauterditik eskuinez Arrastia, imintzio egin du Ibarrolak eta Bertizek atzeratu, 5 ingurutik erdiko pilota Arrastiak, Bertizek atzera, Amaia sartuko da berriz ere jokoan Airez sartu da Ibarrola, korrik egin behar Arrastiak, zabalean jokaldia, bere burua lurrera botata Aizanek eraman, bien tartera bildu eta gaizto jarri Natalek eta Bertizek makortuta ez du eramateko aukerarik izan, 5 eta 2 aurrealdean hasi da jokoan hasten Ibarrola, baina Natalek ongi erantzun dio, eraso horri. Bai, oso ondo ez, azkenin Amaiak aurrena aukera ikusunen zabalea oso ondo bota du, Ibarrolak oso ondo ekarri du, pelota zaila eta gero ja, Natalek ja bere aukera ikusunen oso ondo buko du. Pilota berarekin, pilota biziarekin jarraitzea erabaki dute Lazkaotarrak eta Arellanoarrak, erdiko pilota gaizto jarri du, ezkerparetan itxasita Arrastiak, Bertizek ekarri, atzera Aranburuk eta berriz ere Bertizek sartu behar izango du jokoan. Gainera etorri zaio Aranbururi, baina ez da gaizki moldortu. Ibarrolak atzera 5 ingurutik eramaterik ez Arrastiak, bazera mankarga pilota horrek zolan asko ibili baita eta Amaiak ekartzerik ez, 3 eta 5. Eta pilota lekua bera aipatuko dugu, bizia dela, zoruak behintzat bizia ematen du eta bizia ez ezik baita lakarra ere, beraz gaurkoan pilota irten handiko pilotak
aukeratzen baldin badituzte, asko ibiliko dira, nik uste. Saskian egongo diren pilotak. Atakatzeunak aldia izango hemen ez, da sakatzeunak bai. Azkenen sakiek bileke oso ona dira, sakatzen, eta hor aldiatako sakatzen den, saki daukenak beti tantodan. 4 eta 5 markagailuan beste sake gaizto bat. Aizanek jarri duena. Ongi sakatzen ari da eta badirudi tentsioetatik pixka bat libratu ote den. Aizane, lasaiago ikusten dugu. Bai, sartzen ez, haseran presagantxe bezala hasi da, nahi hortan, baina baina ja ikustea pixkat bai dela, moldatzen ja frontira eta beburue pixka lasaituta, hobeto moldatzen da bai. Hauxe izango du seguruenik lehendabiziko aldia, hemen jokatuko duena eta horrek ere ez du laguntzen eta pilotaleku ez ezagunetan aritzeak. Tentsio puntu erantzi hori ere badakarkio pilotariari, baina lasaitu da eta hor rematera joan da. Naia Bertiz eta goiko koltsoira joan zaio. Bai, gaitxe horretu ez eman nahi horrekin, horagun zaio. Lehendabiziko galdutako pilota Naia Bertiz humildarran ezat, 6 eta 4 marka gailuan. Eta Natale Aranburu Lazkaotarrak berreskuratu du. Hortaz sakea. Ibarrola sartu da Sotamanoz, Zabalaldetik. Arrastia gatzera. Bertizek ezin jaso, asko arrimatu zaio pilota Naiari ezkerparetaren ingurura eta eskua sartzeko tokirik ere ez du izan. Ongi paratu du pilota ezkerparetan. Ba, oso ondo. Amaia egile esan gaur oso ondo ikustet. Esker eskubi gozatzen nahi da, eskun ondo sartzen zaio pelota eta gaur oso ondo jarri da aseratik eta bazartzen gaina. 7 eta 4 marka gailuan berriz ere badator Natale Aranburu sake ateratzera, hau ere gaizto, ezkerrez sartu behar izan du Naia Bertizek eta lehen pasa zaion antzera, hau ere jasotzerik ez du izan, 8 eta 4 aldetxoa ateratzen hasi dira berriro Natale eta Amaia marka gailuan. Bai, nik uste tortxe, sakie daukenak aldia datzo, bile sakatzaile hona di eta ondo sakatu ezkio, aurreneko espalden bigarrengo pelotazuan hor bentajatatzeu. Bi sakatzaileen arteko lehia izango dugu aurreko kuadroetan, beste sake gaizto bat, ezkerrez esku horpoarekin jo du Naia Bertizek, erdiko pilota baina karga badaramana, oinak ongi zituen tinkatuta zolan eta arazorik gabe ekarri du pilota berdera. Horrengoan berak harrotu du, 4 eta 4 denetik, Arrastia, luze. Eta baita Bertizek ere, atzelarien arteko lehia. Ikusten ari gara tanto honen lehendabiziko zatian, oraingoan Ibarrola sartuko da, berriz ere Gurpila eman da eta Gerria sartuta atzera, bolea Aizanek atzera Natalek. Ezkerrez Naiak jaso, eta Natale Aranbururi sartzeko aukera kendu. Amaiak ez du behar bezala pilota eskuan sartu eta berriz ere pilota bajatzen hasi da. Aizane Ibarrola eta zuzenean bera joan zaio pilota elastikoarekin bere burua bildu du hor, gauzak behar bezala ateratzen ari etzaizkion seinale. Bai ez, hoixek, egoen egin nahi hortan, nik uste azkartxon bota jola kolpia eta bera jontzaio. Eluke berez, tentsio berezirik izan behar, baina noski pilotaria edozein pilota lekutara datorrenean eta jokatzera datorrenean maila polita emana izaten du eta ongi jokatu nahiaren tentsioa izango du barrenean izanek seguru asko. Bai, azkenien nahiz eta ez izarre joku nauki, partidu hokitzaia irabaztea jutea ez, dana matea eta gaur egoixe gertatzen nahi zaio. Eta pilotari hauek gazteak ere badira eta gaztea izaten da, beti izaten da grina berezia irabazteko eta zeure joko maila erakusteko ez baitute askotan plaza zabalik izaten jokatzeko, adosen binakako promozio txapelketan bai, baina partida hauek kenduta ez dakit aukera askorik izango duten udako festetan ez baldin bada. Ba, gero Nafarroko
txapelketak eta izetit jola partidu batzuk eta hor ibiliko baina, bueno, aukera bauke behintzetu bain plaza eta ateatzeko txapelketa hauetan da. Eta izan ditzatela aukerak, pilotaria normalean ondo baldin bada eta lesiorik ez baldin badauka. Galtza zuriak jantzita eta gerriko urdinarekin edo gorriarekin egon nahi baita pilotalekuaren barruan, normala ere bada eta alde horretatik plazak behar dituzte zailtzeko eta trebatzeko, eta pilotan jantzeko, trebatzeko. Bai, da, entrenatzen urte guztien jardun da azkenien partiduk behar izatea azkenien nahi zitea txurizka aztia eta hauek txapelketago eta mentzet ondo tortze zaie. Behin maila segitzeko eta lehia hori mantentzeko. Aurreko tantoa atzean pilota jarrita amaitu du Natalek eta markagailua hartara 10-4 da. Nataleren eta Amaiaren aldekoa hain justu eta beste tanto bat dago uneotan jokoan. Arrastiak atzera. Maia Bertizek eskuinez ere luze jarri du pilota. 4 eta 3 laurdenetik ezkerrez Arrastiak ekarri eta ezker paretaren zokotik sartu behar izan du. Eskuin eskua Ibarrolak nahiak atzeratu. Amaiak ere bai, biak alabiak ongeri zaizkio pilotari altuera ematen eta aurrelariak jokoan sarrez daitezen ahalegintzen ari dira. Ibarrolak atzera. Amaiak lautarditik luze jarri eta Ibarrola jokotik kendu eta desaktibatu. Zabalaldera luze. Arrastiak 3 tarditik sartu behar izan du Ibarrolak, txoste egin dio pilotak Nataleri baina jaso. Txokoan barrena luze. Ibarrolak eta gero Arrastiak atzera. Maia Bertizek jaso. Pumpagoran Zabalera. Aranburuk. Ibarrolak bildu. Txokoan utzi du pilota Arrastiak eta gero Zabalera Bertizek. Zabaletik Zabalera baita Aranburuk ere. Ibarrolak jaso. Bien tartera bizi eta indartxu Aranburuk. Bertizek ekarri, Amaia sartuko da jokoan. Zabaletik Zabalera jokaldia egin du eta ez zinobeki atera zaio Lizarrerriko Arellanoko pilotariari. Kanto hori 11-4 lehen ere egin du gisa bereko bat eta orain ere bai oso tanto polita. Amaiak amaitu duen hau ere. Bai, oso polile, tanto oso ona joko du, gorreiek gehienin atakin ibili die, baina bueno, defenditze toko zaien oso ondo egin du eta nik ustet urdinek defensa oso ona gutxi duela, baina gorreiek bere partion oso zentrota daude, lana oso ondo egiten nahi dira eta Amaia berintan gaurko partidu honetan oso ondo da. Bigarrenez etenaldia eskatzea erabaki dute Ibarrolak eta Bertizek. Partida gogorra doa, azken tanto hau bereziki mugitua eta ondo piloteatua izan da. Eta 4 pilotariei atsedenak mesede egingo die. Partidan aurrera Arnasari apur bat buelta eman da. Jarrai dezaten hemendik aurrera 17 minutu eta erdi pasatxo partidari hasiera eman zaionetik eta lanerdiak osatu dituzte dagoeneko Natale Aranburuk eta Amaia Arrastiak. Juan Mari Arrastiak Gipuzkoako Pilota Federazioko epaileak 4 pilotaria izutiarazteko manua agindua eman die. Naia Bertizek atxeden setean utzi du Urbotila eta badatoz berriz ere jokorako 4 pilotariak elkarrekin solasean. Komunikazioa ere giltzarria da pilotan eta alde horretatik gazteak ongeri dira. Bai, azkenin txapelketa hasi zanetik partidu batzu badamazki elkarrekin da nik uste dira antzematen nahi dela, ez? Elkar asko zobeto hartzeue eta konfiantzare bai elkarren hartin da hoi beharrezko da. Eta txapelketa luzeetan ari behar izateak ere horretan laguntzen du. Bai, hoi da. Azkenin partidu bat bi izan ez dezu hortako aukera eukitzen da, bueno, txapelketa luze hau izin da, bueno, hoi antzematea asko gaina. Atzean jarri du pilota gero. Aizan Ibarrolak eta Amaia Arrastiak eramaterik ez du izan eta bere buruaz kexati dago Amaia. Aizan Ibarrola zaizkioloko gauzak
nahi bezala ateratzen ari, oldarkorra da eta saketik min handia egin dezakela garbi dago, oraingoan ere sakea luze jarri du eta Arrastiak eman nahi izan dio pilotari eta azkenerako goiko koltsoira alde egin dio kolpaketak, baina bestelako jokoa eta bereziki joko hobea erakutsi nahi izango du Ibarrolak eta horregatik bere amorrua gaurkoan hemen gurasoei egindako keinuagatik erakutsi duena, agertu duena. Bai, nahi bezala ez talako bai ez, inkomodo ikustea, baina bueno, ja behin pixka sartze baldin ba oso arriskutsu da, oso azkarra da eta abertzetatzen omendik horre. 6 eta 11 markagailuan eta ikusten hariko zareten legez beste tanto bat jokoan. Atzelarien artean da pilota, Arrastiak altuera eman eta nahi abertiz ezkerrez sartzera behartu. Ibarrolak bien tartera luze, bertan da kuadro biterdian Natale, txokoan aizanek, Amaiak ere bai, gainera etorri zaio pilota izaneri, baina zelan edo alan atera du gainetik, berriz ere Zabalera. Arellano Arrak Arrastiak, Ibarrolak kontrakantxatik bildu, Aizanek berriz ere min egiteko aukera, txokoan utzi du, bertan da Arrastia eta pilota berriz ere Zabalerako bidean jarri du, oraingoan luze eta Zabal aldera, atzera ere Gibelean Bertizek eta luze Arrastiak lautik sartu behar izan du, oso urrunetik alegia. Ibarrolak oraingoan atzean paratu du pilota eta baita gero Arrastiak ere Aizaneri sartzeko aukera guztiak itatzeko. Ezkerrez pilota arrotu Arrastiak eta gero atzera Ibarrolak, oraingoan atzera, ostera ere Arrastiak, lauterditik oraingoan luze, atzetik sartu beharko du, lau eta laurdenetik Ibarrolak, Aranburuk atzera, bostetik nahia, luze pilota jartzen saiatu da. Berriz ere Sunbildarra lanean, bien tartera jaitsi, gainera etorri zaio pilota Aranbururi, baina ez du horrek ez ustean harrapatu Lazkaotarra. Ibarrolak min egiteko aukera izan dezake, atzera gurpila eman da, golea Arrastiak, pilotaka da hori ez da gainean izango, eta Garrasi adierazgarri egin du. Ibarrolak oraingoan tantoa lortu eta bere jokoa plazaratzen agertzen hasi delako. Berriz ere 7 eta 11 markagailuan. Animo oraingoan Ibarrolak bertizi hasi da funtzionatzen eta nabari zaio aurpegian eta gorputz keinuetan hori. Aizaneri eta hori beharrezkoa dauka Ibarrolak, oso pilotari erasokorra delako. Bai, oso bizile beruo da eta galtzea juten bezala behin konfianza ez du maure oso peligrosu da baita, tanto gazkarri ditu eta bueno, aber bain gorriek berien mantentzen zuen eta partide eusten segitzen oain arte bezala. Pilota txokoan utzi du Ibarrolak eta gero ez du behar bezala jo Natale Aranburuk eta hortaz 8garrena eman die Nataleren kolpak eta txarrak Aizaneri eta Nahiari eta markagailuan gerturatu zaizkiela ikusirik, etenaldia eskatzea erabaki dute lehendabiziko aldiz Aranburuk eta Arrastiak. Juan Mari Errasti epaileari horixe jakinarazita une ona korriek oraintxe partida geratzeko erabakia hartu dutena. Bai, nik uste baietz, azkenen tanto batzuk urdineko gainin da, ikuste zen ja geota hobeto izala gaizan ere eta ondo eskautakoa, azkenen denbora hartu, idea berritu berrize alkarrekin da berrize hasteko. Eta apur bat gerarazi, Aizaneren inertzia positiboa eta berriz ere euren dinamika honean sartzen saiatuko dira Natale eta Amaia. Eten alditik bueltanea lortzerik izaten duten, botileroa urreratu zaie
Ibarrolari eta Bertizi. Eta badatoz berriz ere epaileak horixe agindu eta gero jokorako kantxara lau pilotariak. Amaia Arrastiak basadio pilota. Aizane Ibarrolari. Konzentraturik ikusten dugu oso. Lurrera pentsakor begira. Ibarrola pilotari eragin dio punpa. Eta jarri du beste tanto bat marxan. Arrastiak eraman. Eta Bertizek kantxaren erdira behar bezala. Pilota eskuan sartu gabe. Oinak pausotxo bat atzerago. Beharko baitzituzken kokatuak izan, atzera oraingoan Nahiak berak, eta baita Arrastiak ere. Nahiak luze. Eta Amaiak ere bai, aurrelariak ikusle soil orain arte. Bien tartera kantxaren erdira, Bertizek eta Arrastiak atzera, horren ostean Bertizek luze. Eta Amaiak ere bai, elkar zeinek zein hautsiko, bi atzelariak. Eta aurrelariak orain arte min egiten hasi ezin da. Bien tartera luze, Aizane Ibarrolak, Arrastiak eraman. Aizanek jaitsi, ezkerrez Natalek eraman eta pilota zertxo bait zabaleratu. Ibarrolak antxaren erdira moztu eta Natalek eramaterik ez txapara joan zaiolako. Ezkerrez jo duen pilotaka da, 9-11. Eta oraindik ez dute lortu. Urdinen joko bolada onari ezen puntua jartzea. Natalek eta Amaiak. Bai, bueno, tanto hontan oso ondo ibilidea. Atzien bai Nahia eta bai Amaia. Gaurrien hor aukera dukenen Aizanek bere txostan bilagun da, baina, bueno, ez zaila batea, baina azkarragi kolpia botaio Natalek eta txapagontzaio. Eta edozein pilotarik Nataleri tanto amaitzeko aukera ematen dionean ez du askorik behar uraxe egiteko eta zuloa bilatzeko orain ere txokoan ikusi dugu zeinen zoli ibili den pilota paratzeko Aizane Ibarrola eta tantoa lortu dute eta esango nuke gorriak pixka bat arnegatzen hasia dela. Aizane bera bere joko oldarkor horrekin. Bai, oaino hobeto xo aizaio atatzen ez, hor jokalde oso gustako du. Moztuta txostoa mila jutea eta sondata zaio. Aber, gorriek beri eusten segitzeien da partidutik atatzeztien. Sake hau ere gaizto, bosteterditik Arrastiak eraman, 3 atzera. Amaiak ez dutelako ezer jakin nahi. Ibarrolaren inguruan, normala ere bada gaurko partida honen lehen zatiaren bigarren tarte honetan ikusten ari garelako zeinen arriskutsua eta zeinen oldarkorra den bere jokoarekin Aizane Ibarrola. Urrundik sartzera behartu dute gorriek Ibarrola, bien tartera jarri du, Natalek eskuinez atzeratu eta Bertizek eman egin dio pilotari. Arrastia sartuko da, 3 luze jarri du pilota atzean, Bertizek eraman. Nataleren tantoa bukatzeko aukera, kantxaren erdira jaitsi, makurtuta jaso eta atzean jarri Ibarrolak eta Arrastiak bueltatzerik ez, 11 berdin markagailuan. Desabantaia handia zen, baina ibilian ekartzea lortu dute urdinek. Bai, hori da, defentsatiken atakea pasadanean, minen du Aizanek kolpe oso bizileok eta Amaia minen dio. Bikote biak iritsi dira lan erdietara 28 minutu eta erdi inguruan eta orain beste Amaika egin beharko du. Bikoteetako batek puntua eta garaipena lortuko duenak. Alegia ea zain den bada, 22 iristea lortzen duen hori. Beste tanto bat jokoan, moztu txoko inguruan Aizanek eta pilota gaizto jarria zen eta eramaterik ez. Amaia Arrastiak eta
Berriz ere partida etetea erabaki dute. Natalek eta Amaiak aurkariak aurretik jarri bezain azkar. Bai, hoi da, azkenien nekie baino gehiago mozteko ez, behan ratxa honoi. Nik ondo eskautako eten aldea dela eta eskat, zentratzeien eta behanakin saitu behar du ez, oin arte bezala. Partida honetan zehar aipatu dugu eta beste erretransmisio batzuetan ere bai komunikazioa giltza dela eta beharrezkoa dela, funtsezkoa dela eta une oro horari zaizki lau pilotariak elkarri gauzak esaten eta elkarra uspotzen zutitu dira minutua bete aurretik Aizane eta Naia eta baita epaileak horixe agindu orduko Natale eta Amaia ere, 12 eta 11 markagailuan Aizane Ibarrolak izango duzakea bere esku. Pasa dio pilota Ibarrolari arrastiak bote txikiak eragiten ari zaizkio pilotari. Nafarra iruindarra eta jarri du beste tanto bat abian, hau aurrekoak baino laburrago, baina guztiak bezain gaizto eta honek ere harraposturik ez du izan. Bai, oso ondat eta osaki ez, azpitik indarra eskokin eta paretan sartu zaio eta oso sake zaile eta Amaiak ezin izin du mal. Sakez lau tanto bukatzea lortu du Aizane Ibarrolak eta horrela jarraituko balu gehiago ere lortu ahal izango lituzke gauzak ondo. Berriz ere azpitik eta indarrean saitik makurtuta Amaiak eramaterik ez aurrekoa bezala, hau ere gaiztoa izan da eta lehengo pilotakadaren emaitza berbera izan dute urdinek. Pilotakada bakar hori Aizanek jo eta gero. Sakez bost amaitu ditu Aizane Ibarrolak azken honekin eta beste bost atzean amaituta ditu eta baita 3 moztuta ere, 13 egindako orain arte, 13 ez ezik 14 ere bai. Hau ere Sakez sartu baiti arerioei eta galdutako bost pilotarekin da orain arte. Aizane Ibarrola bereziki sakean ari da min handia egiten eta aurkariak nik uste da urduri jartzen ere hasiak izango direla Oiana. Hau ere sakea gaizto eta ezin eraman Amaia arrastiak 11 eta 15-etik 16 eta 11-kora pasa gara eta oraingoan bereziki saketik diferentziak eta aldeak markatzen ari dena Aizane Ibarrola dugu. Sartu da bere ohiko jokoan eta asko lasaito. Nik uste sakien asko asmatzen nahi dara ez, azpitik ikusi du mina iteula eta oso bizia atatzea hemen pelota azpitik eta hoi ikusi honen oso ondai da sakatzen da asmatzen nahi da. Berriz ere sake gaiztoa, lehengoak bezala erantzunik bat ere izan ez duena 18 eta 17 eta 11 barka 18 dituzte lausten nuen, baina ez 17 dituzte 8 tanto amaitzea lortu du saketik Aizane Ibarrolak eta badator berriz ere sake ateratzera gaizto jarri du hau eta ezkerrez eramaterik ez. Amaia arrastiak 9. sakez eta jada bai 18 badituzte 18 eta 11 markagailuan ikusten ari da Ibarrolak sakea duela bere arma nagusia Oiana. Bai, sakatzaile hona da eta oantxe neurrile oso ondo hartu jo. Nola ite joan mine Amaia eta hor asko asmatzen, karga ondo jartze jo hor Amaia azpitiken eta ezin itzin du, oain arte. Berriz ere sakea azpitik atera du
Eta Amaiak jasotzerik ez, sarraski handi ari da. Zuzenean saketik egiten Ibarrola eta berriz ere 3. aldiz partida geratzea erabaki dute. Natalek eta Amaiak urdinen joko bola da eraginkorrari eta positiboari etena jartzeko. Atxeden alditik bueltan. Lau pilotariek orain arte utzitako zenbakiak errepasatuko ditugu azkar-azkar. Natalek 3 egin ditu eta galdutakorik ez du izan. Amaia ere galdutakorik gabe dago eta egindako tanto birekin. Aizanek 18 egin ditu eta galdutako 5 izan ditu eta Amaiak ez du egindakorik. Galdutako bat bai ordea. Zuditu dira atxeden alditik eta badator sake ateratzera. Atzera ere Aizane Ibarrola. Hau irten eginda ezker paretatik eta arrastiak ez du jasotzeko eragozpenik izan eta aspaldiko partez berriz ere piloteoa. Ari gara ikusten. Ibarrolak biziki gaizto jaitsi. Natale geraman Ibarrolak zabalera. Bertan da Natale ordea. Jaso baina bolearako aukera kendu ezin. Aizaneri zabalera gero. Amaiak eta berriz ere kantxaren erdira jo baina Zabalalderako norabidearekin Zabala maite du arrastiak eta handik min egin nahiko du atzelari nafarrak. Arrastiak aurrean ezer egiteko aukerarik ez eta Ibarrolak ederki jaitsi du pilota orain ere 20-11. Ikusi dugu berriz ere ohi bezala oso pilotaka da gutxirekin tanto amaitzeko gaitasun handia duela Aizanek. Bai, hoi bere jokua da baina estatzen nahi da. Ondo atatzen nahi zaizu gauzak eta hor aurrien txapagaineko ditan mina hundi jaiteu. Oso azpetik ibiltzo pelota da zin izan due. Eta hor txesake bueltan berriz ere pilota bajatzen jaisten saiatu da Ibarrola eta handik aurkaria imin egiten eta tantoa lortu orduko beste pilota bat ateratzea deliberatuko dute orain Aranburuk eta Arrastiak. Orain arte pilota bakarra hau ikusi dugu, pilota bizi hau eta Natalek aurkariei jakinarazi dienaren arabera bat zenbaki duna lehenengoa aterako dute kantxara. Ikusiko dugu nolakoa den, zorutik asko irteten da pilota Aretxabaletako iturri gorri pilota leku honetan eta ea zer nolakotasunak dauzkan pilotak. Sakeari erantzun ahal izan dio Naia Bertizek. Natalek atzera eta Naiak berak ere bai. Ibarrolak sartu beharko du orain atzealdetik. Irutarditik pilotaka da arrotua eman eta atzean jarri Aizane. Unpagoran ez du pilota eskuan behar bezala sartu. Ibarrolak altuera pixka batekin moztu eta oraingoan Arrastiak atzera. Baita Bertizek ere. Amaia 5 eta laurdenetik eraman. Ibarrolak jaitsi, Natalek zabaldu. Ibarrolak oraingoan ere moztu. Iritsi eginda pilota hartara eta jasotzeko moduan izan da Natale eta aurkariak aurrena behartu eta gero biparetarekin ederki amaitu du tantoa. Aizane Ibarrolak eta lehengoa eskatu dio. Ibarrolak Errasti epaile jaunari eta lehengo pilota biziarekin amaitu nahi izango dute partida. Ibarrolak eta Bertizek 21 eta 12 markagailuan pilota aldatuagatik ez dute tanto bolada handiegirik egitea lortu. Natalek eta Amaiak eta badator bertara etorri den zalearen txalo artean azkenengo sake ateratzera Aizane Ibarrola. Arrastiak bueltatu, Amaiak atzera. 5 eta erditik Arrastiak eraman. Keinu ona izan da
Ibarrolarena eta gero Bertizek atzean jarri du pilota, bien tartera luze, Arrastiak atzetik sartu behar izan du Ialautik. Ibarrolak oraingoan Zabalera, Bertizek berriz ere joko ezkerreratu Arrastiak, pilota geizto jarri eta nahiak eramaterik ez ongi jarri du ezkerpaletan hiltzatu da pilota. Amaia Arrastiak Goiana. Bai, oso ondo, egia esan. Nik uste gaur Amaia eskun oso ondo sartzea la pelota eta gozatzen nahi da, ez? Hor, tanto asko izan diesaketik eta hor ikusi, ez da ikusi eten da egon da, baina bueno, nik uste toain pixkat berritze behan sakiekin pixkat hartza baldin baia, tanto batzuk ikusteko moduen da. Eta nahi zobartu pilota aldatu duten ala ez, baina berriz ere hor txokoan nahastu nahi izan ditu aurkariak eta Aranburuk lortu du bere helburua. 14 eta 21 hemendik aurrerako sake guztiak Natale Aranbururen esku izango dira eta tanto biladatxo bat behar dute partida 21 ekartzeko. Bai, hoi da. Nik uste toain behan partidun zeitu eta lan hainez aseran jardun di bezala xe ez, seitu behar aukela partidua ekartzeko eta saiatu eta asmatzeko emiskat. Ibarrolak moztu, Natalek eramaterik ez, amaitu da partida. Eta lehen zatian partidan ongi sartu ez badira ere, bigarren erdian hasi da. Bereziki izan Ibarrola funtzionatzen eta horrek eman die saria. Eta txapelketako azken puntua. Ibarrolari eta Bertizi 22 eta 14 markagailuan eta azkenerako 21 tanto amaitzea lortu du. Aizan Ibarrola atzean 5, moztuta 4, Sake 10, biparetaz bat eta txokoan utzita beste bat ere bai, 22etatik 21, galdutako 6 pilota izan ditu, eta urdinen 22garrena aurkarietako batek Amaiak ez Aizanek behartutako pilota geizto baten ondorioz galdua izan da. Natalek 4 tanto bukatzea lortu du, bien tartera jota Sake atzera eta txokoan bana, Amaiak 3 tanto bukatu ditu. Atzean 2 eta Zabalean beste bat, eta Naia Bertizek egindakorik ez du izan. Eta galdutako bakar batekin amaitu du partida, eta kontu azkenerako 22 eta 14 txapelketa honetako azken puntua, eta 22 egitea Aizan Ibarrolak eta Naia Bertizek lortu dute Natale Aranbururen eta Amaia Arrastiaren aurka jokatutako partidan. Eta hori guztia 51 minutu eta 18 segundoan gertatu da. Eta hemendik aurrerako pilotari hauek erreferentziak hasten hasi beharko dute. Hemendik hilabete pasatxora partida hauxe bera errepikatuko delako antzuelako finalean, Oiana. Bai, hoi da, bueno, gaur ikusi da, zeran oso parekatu ibili diela. Gorriek bere partidun oso ondo egiten, eta urdinek, nik uste baita urdinen sendotasuna gatik izen dela batik bat ernatuta ibili dela, ez, Ibarrola, eta gero ja bere buru pixka ja lasaituta hobeto hasi danen Sakez batik bat induz arraskei eta horren eraina itzen da gaurko partidu. Bestela nik uste oso partidu polite jokau duela bizile eta mendik hilabeteako hortan beste emesteko bat hobie ikuste du. Entrenamenduetan segi beharko dute serioski lanean finalera begira eta finalean behar bada gaurko partidan zein bilakabide izan dugun ikusita, ongi sartzea eta behar bezala partidari ekitea izango da garrantzitsuena. Bai, hasieratik ondo hastia oso importantia eta holako final baten gehiago ez, nerbiluk eta gehiago izeteie. Eta bueno,
Orduan, ondo haste importantie, eta final polit bat ikustu gaukera. Kontu horiek apirilaren 20 utziko ditugu, orduan txe jokatuko baitira. Nola maila nagusiari dagokion eta nola maila nagusiko ala promozio mailako finala, eta orain jaialdi honen bigarren partidan sartuko gara bete-betean, hau maila nagusiko 27. jardunaldiari dagokiona izango da, eta bertan gorri zariko dira. Atzo Eulaten jokatuta datozen Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi, eta eurek aurkari Urdinez, Maili Barrokal eta Naroa Agirre izango dituzte, eta Barrokalek eta Agirrek ere atzo Eulaten jokatu zuten. Urdinez gaur elastiko urdinarekin hariko direnek atzo irabaztea lortu zuten, Andreak eta Olatzek ez bezala, eta alde horretatik biak ala biak partida gogorrak izan ziren, eta azteinek eman dion buelta hobeki ordu gutxiren buruan gorputzari, eta era berean Naroa Agirrek nola duen ezkerreskua, atzo pilota bat gaizkilo eta eskua minberaturik zuela joan baitzen Arroara etxera, eta horiek guztiak gaur garrantzitsuak izango dira. Izan ere oiana, hemen oso ordu gutxi izan dituzte deskantsurako, eta horrek eragina dauka nola ez pilotariaren jardunean. Bai, atzo atxalde iluntzaldea jokauta dara bi pare jake, eta nik uste eraina izango gola, baina nola astean importante izango da gaur, eta partidu gogortzen dijoan einen hoi gehiago antzamangoa. Lo ondo eginda etorri direla aipatu dit Maili Barrokalek eta baita Naroa Agirrek ere, eta alde horretatik ez duten eragozpen handiegirik izaten, beroketariketetan murgilduta dira zeharo, eta geuk parte txiki bat hartuko dugu, eta partida hasi orduko izango gara berriz ere. Honek ematen duenarekin bere alagatoz beraz, Aretxabaletako Iturrigorri pilotalegotik.